Bale, sí. Barkatu. Berriz emante, o... Zein bertsolari ikusineko zenuke goi-goian udazkenean? Ez dakit, gazteren bat edo... azkenaldian asko gustatzen zaiten bertsolea ez Maider Arregi izan daiteke. Añorgatik Urnietara. Biak dira Donostiaren periferia? Bueno, bai, gaur egun gaina periferia zabaltzen dijoan garai hontan, esango nuke biak direla periferia. Egia ni Urnietan mendialdean bizi naizela eta Donostia kostata iristen da gara. Bidea da Borroka. Norantz doa Unai? Unai dijoa gero eta lasaiago egiten duen hori egitera, gero eta kontzientzia lasaiago izan da eta, ez dakit, nire asmoa da egiten jarraitzea, baina pakian bizita. Gipuzkoako bertsolari txapelketa badator. Ez du ala gogotsu. Oain gogotsu, gero iritsiko da estutzeko garaia, baina, aldala gogotsu egotea eta etorri behar duna etorriko da. Bertsolari eta komiketira egile, Bazaret bi Unai. Bai, Unai Gaztelumendi eta Unai Iturriagare, alor igualtxutan ibiltzen geha, egia da, ume-umetatikan jarraitu etela batez ere bertxotan, beti iruditu zait bertsoari berezi bat, bere firma propioa daukana, eta gaur egun nik hori asko apreziatzen dut. Eta gerora ezagutu dut marrazkilari bezala eta tira egile bezala, eta berdin aurkitu dut bertxotan ikusten nun eta sinagura berezi hori zeukan Unai ikusten dut, baita komiki tiretan ere.